osatutako hitzarmen baten baitan sartzen da elkartasun jaialdi hau. Hori horrela, Ane Pirata eta haren lagunak Aretxabaletako kiroldekira hurbilduko dira esklerosi anizkoitzaren aurkako jaialdia alaitzera. Elkartasun festa horretan jasotako dirua, Aden Gipuzkoako esklerosi anizkoitza elkartearendako izango da, gaixotasun hori dutenei laguntzeko asmoz. Astelenean jarriko dituzte sarrerak salgai 5 eurotan. Esklerosi anizkoitza nerbio sistema zentralean ematen den gaixotasun neurologiko bat da. Garuna naiz bizkarmuina puztu edo handitu egiten dira, eta ondorioz, nerbioak babesten dituen koipea desagertzen da. Sentimen, oreka eta hitz egiterakoan arazoak dira sintoma ohikoenetako batzuk. Gorputz olezia eta ikusmen eta gernu sisteman alterazioak. Gipuzkoan, 700 lagun inguruk dute gaitz hori, eta Euskadin 2200 dira. Gaixotasun horri aurre egiteko errehabilitazioaren garrantzia azpimarratu du Adengiko Jon Barriola. Pertsona hauek behar berezi batzu dituzte. Behar berezi horien artean birgaitze zerbitzua edo errehabilitazio zerbitzua dago, ez? Medikuek horrela konturatu dira, azken finean errehabilitazio birgaitze zerbitzu baten ondorioz pertsonaren autonomia luzatzen joaten dela, beraz menpekotasun maila gutxituz edo gutxienez atzera gotuz da, eta honek bizikalitate hobe bat dakar. Bestetik, atzoko prentsaurrekoan, Ane Piratak halako ekimenak zabaltzearen garrantzia azpimarratu gura izan zuen. Gure helburu bat, elkarte guzti hauek egiten duten lana gizarteratzea denez, askotan gelditzen zaizkigu ekimen gehienak eta Donosti inguruan, asko kontan Goierri aldera edo Deba, baina esaten genuen, Jonekin jarri gintzenean harremanetan ere bai, esaten genuen, zabaldu beharra dugu. Bazen beste esparrutara, Gipuzkoa beste eremu batzuk jorratzera. Hasi nien pentsatzen, Aretxabaletako udalakin harremanetan jarri, eta lehenengo erantzuna baiezkoa izan zen. Beraiek prest dela hori egiteko, eta edozer gauzetarako laguntzeko prest ere bai. Orduan, gure aldetik ere udalari eskerrik dena, bertako barku honetan ere parte dira izan. Azkenik, Aretxabaletako Zigor Quintanilla kultura zinegotziak, Aretxabaletar eta Debagoien guztiak animatu nahi izan ditu ekimen solidario horretan parte hartzera. Nahiko nagoena da, Atxabaltar danak Atxabaltar eta inguruko herri dana, Debagoienako beste herri txardanei be, animatzia jaialdi honetan parte hartzera, eta erakutsi daigun be, bai Atxabaltarrok eta Debagoien darrok, elkartasun herrixa garela be, eta jaialdi honetan parte hartzera gonbidatu bestik ez.